lastoa altxatzea iparraldeko joku bezala kontsideratua dago. Lehiaketa honetan zera egin behar da. 8 metro terdiko altura batera 3 minututako ekitaldian lasto fardel bat ahalik eta gehienetan jaso. Lasto fardelak 70 kiloko pisua eduki ohi du. Izenak dioen bezala, altxagaia lastoz osatutako fardela izaten da. Eskatzen den pisura iritsiko espalitz, zilegi da burdin berun edo bestelako gaiez osatzea. Fardela soka batez lotuta dago bere goikaldean. Soka 8 metro terdiko garaieran dagoen txirrika batetik iragaten da. Lodira aldetik sokatiran erabiltzen den antzeko soka izaten da. Parte hartzaileen ordena zozketaz eratuko da. Parte hartzaile bakoitzak 2 saio egin ditzake. Saio bakoitza esan bezala 3 minutukoa izango da. Jasotze bakoitza ona izan dadin, fardela lotzen duen korapiloak txirrika jo beharko du jaisten hasi aurretik. Parte hartzaileak lasto fardelari lagundu egin behar dio beherakoan, eta ez bere kasa eror dadin utzi. Horrela egingo ez balu zigortua izango litzateke.